Hasieratik sortu zen ikusi proiektua espreski komunitate osoarentzako, bai guraso, irakasle eta ikasleentzako. Izanen azkeneko egia da pandemian geroztik, bai agian gizarte mailan osasun mentalai eta ongizate emozionalai espazio gehiago eman diogu, behintzat ikastolan horrela ikusi genuen. Eta hasi ginen pixkat, adimen emozionala eta berez ikusi proiektua dator denok ikusiak sentitu nahi deulako, ez? Nolabait, aitortza moduan. Eta orduan, komentatu genuen, hasi ginen adimen emozionalako ikasgaiak pixkat txertatzen kurrikulumian, baino ikusten genuen ezin zala bakarrik hartatu ikaslea. Bere ingurua ikaslea za bakarrik ikastola batean dagoen eragile bat, bere etxean ere bai bada pertsona, eta orduan gurasoekin lanketa egiten hasi ginen, gurasoei beste espazio bat, ongizate emozionaleko beste espazio bat, eta beste dinamika desberdinekin lantzen zen espazio bat sortuz. Eta gero ikusi genune, ikasleak bakarrik, adimen emozionalako irakasleak ez duela hartatzen, edo tutoreak, irakasle guztik hartatzen dituztela. Orduan irakasleentzako espazioa bai sortu genuen, eta adimen emozionalako eta ongizate emozionalerako espazioa sortu genuen irakasleentzako. 3 espazio horietan, lehenengo urratsa da ikusia sentitzea. Hoi da helburua, eta hortatik ja sortzen dena.